Begiratu azak, asa gehiago oso ondo. Kaixo artistak, urtarrilaren 8an gaude eta begiratu gure lursaila nola dagoen, nola ikusten duzue? Handi, desberdintzen dituzue azak eta azaloreak? Bai, ezta? Eta zeozer ikusten duzue kentzeko? Batzuk kenduko ditugu? Venga, aurrera! Ume batzuk gauza bat esan didatez, Hala, egia da! Zer da hori? Azalore bat! Baten bat gehiago ikusten duzu, Hemen ere bai? Oi, bai, pizkatxo bat, pikin bat! Beitu ze esan didan batek. Zer da? Brokolia, hau beste batzuena da. Dena oso ondo utzi dute, eta ja bagoaz urtarrilaren 8an ureztatuta, eta guzti. Begiratu, ea azalore hauek, ea handituko diren ala ez. Hala, zer dago? Haundiak dira? Hala! Aste bat pasatu da 14an gaude urtarrilaren 14an. Norbaitek osto bat hartu du botatzeko dagoena, baina zer dauka? Zer da hori? Erakutsi. Beraz, leku batean utziko ditugu eta gero ja botako dugu. Beitu nola ureztatzen dute, nahiek ja independenteak dira, ez dute ja zer behar. Zelako artistak. Hala, beste barraskilo bat, barraskilloa lurrera bota eta gero ja konpost. Begiratu zein ondo haiek bakarrik. Urtarrilaren 21an gaude, zeozer berezi ikusten duzue? Adibidez, txuri hori edo hori zer da? Azalorea, zeozer gehiago ikusten duzue? Ateratzeko dago? Eta, beitu, bai, eta hortze, hor ere bai, oso ondo, zer hasiko gara kentzen? Aurrera oso ondo! Zer hartu duzu hor? Barraskilloa. Non zegoen? Belarretan. Nahi baduzu utzi berriro? Bai. Oso ondo, utziko dugu lasai egoteko. Ja da, oso ondo ureztatu dute. Estatzen ari dira, baina ez bakarrik gurea. Besteena ere bai, empatia dutelako baietz. Oso ondo. Gogoratu hor brokolia agertu dela. Begiratu, brokolia hemen. Eta Bruselaseko azak, begiratu Bruselaseko azak. Hortze daude. Artistak, hemen azalore eta asa batzuk kentzeko momentua. Adibidez hauze, horrela kendu behar dugu. Eta lurra kendu behar duzue joan kentzen. Dana, ia gutxi geratu da. Eta non daude haiek hartu dutena? Begiratu azak hemen, azaloreak, asa gehiago oso ondo.